Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafeina dosi ekstrarekin zer moduz daramazue ordu aldaketaren kontu hau. Batzuk diote ez dutela igertzen, baina beste batzuk aldiz. Ni zombi bat naiz. Aldaketak gorputzan astu dit guztiz. Gorrotu dut ordu aldaketa eta gorrotu dut urriko azken astelena. Gernikarra bazinatzen nuke hori esango ez, gaur festa handia dute eta urriko azken astelena da. Lehen sektoreko ekoizpenaren erakusleio bikaina izango da beste behin Gernika Lumo. Azoka eguna dugu gaur hauzoan Benire balkoitik entzuten da Burnien arteko zaratak Atontzen postuak ornitzen Zentzuen ospakizuna Koloru zaiak Ez natzerako prezena Azoka eguna hauzoan Jende guztia gortzen da elkar Nire ikendoa jako arreak Munduari mira irun herrian Azoka eguna Herriak 310 postu bilduko ditu herriguneko kale nagusietan banatuta eta bertan kalitate handiko nekazaritza produktuen erakusketa, tokiko artisautza, makineria erakustaldiak eta kultura eta kirol jardueren programa zabala eskainiko da. Bestalde kulturremanaldiek ere bere lekua izango dute, ala nola bertsolarien erakustaldia, Sebastian Lizaso, Andoni Egaña eta Onintzaen beita izango dira, eta zesta puntako partidak jaialai frontoian. Baina urtero bezala, ziurrenik hilara luzeena talo postuetan egongo da. Taloa. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chokolatekoa, aizan aironik. Hori zinezkoa, zade bekaturik. Tamalez historiako gertakari ilunen ondorioz, Gernikari buruzko hainbat pelikula egin dira, eta hemen doa lotura gaur ikusentzunezko ondarearen mundu eguna da eta. Filmak, zinema, irrati eta telebista saioak eta audio eta bideo grabazioak herrien eta munduaren memoria historikorako garrantzitsua den informazioa gordetzen duten dokumentuak dira. Gizarte gisa dugun hortasunaren parte dira bai, horregatik eta ikusentzunezko dokumentuen babestearen garrantzia ulertuta, UNESCOk ikusentzunezko ondarearen munduko eguna izendatu zuen urriaren 27. Gara noizbait, kristal zatiak ditugu iriketan. Ikasi dugu amarrak azkatzen, memorian ubelutako berak. Aurten gainera egun berezi honen 20. urteurrena da eta duela urte batzuk sortutako leloa berreskuratu dute. Leio bat mundura. Izan ere, ikusentzunezko dokumentuekin mundu berri asko deskubritu ditzakegu. Zenbat aldiz bidaiatu ote dugun pelikulekin? Las Vegasera adibidez, benetan joan baino lehen pelikulei esker anegona naiz. Gaurko egunez 1985ean Mike Figgis ingeles zinema zuzendariak zuzendutako Living Las Vegas pelikula estreinatu zen. Filmak 4 Oscar sariren izendapena jaso zuen, baina bakarra irabazi. Gizonezko aktore onenaren saria Nicolas Cage-entzat. Nicolas Cage en Living Las Vegas. Veo caer la nieve en la hierba. Un Robinson en una isla desierta. Como Nicolas Cage en Living Las Vegas. Soy el invierno contra tu primavera. Un Dorian Gray sin pasado, ni patria, ni bandera. Batzuek pelikula soilik abestiarengatik ezagutuko duzu, beraz sinopsi txiki bat egingo dugu. Ben Sanderson, Hollywoodeko gidoigile bat da, alkoholismoaren ondorioz lanetik kaleratua izan berri dena. Ez du ez lagunik, ez da familiarik ere. Hortaz, Las Vegas irira joan eta bertan hiltzeraino edateko asmoa du.
Behin irira iritsita, Sera izeneko prostituta bat ezagutuko du eta hartaz maite minduko da. Eta onaino spoilerra. Aktore ospetsu bat, alkoholismoa, hil arte edan, gaurko beste protagonista bat gogorarazi dit, James Dean jauna. You got that dream, daydream, look in your eye, and I got that red lip, classic thing that you like, and when we go crashing down, we come back every time, 'cause we never go out of style, we never go out of style. You got that long hair, slicked back, white t-shirt, and I got that good girl fake and a tight little skirt, and when we go crashing down, we come back every time, 'cause we never go out of style, we never go out of style. So it goes. Gaurko egunez estrenatu zuten 1955ean Nicholas Ray estatubatuar zinema zuzendariaren Rebel Without a Cause filma, eta protagonista nola ez James Dean zen. Filmak Los Angelesera iritsi berria den nerabe rebelde baten historia kontatzen du. Han neska bat ezagutuko du, gurasoei desobedituko die eta bertako institutuko taldeko liderrei desafio egingo die. Tamalez filma estrenatu baino lehen bere Porsche Spyder 550 berriarekin Salinas herrian burutu behar zuen auto lasterketa batera zijoala, bere kotxeak aurrez aurre talka egin zuen beste auto batekin eta hil egin zen. Soy guardián y soy rebelde, cuando me juego estaba bien. Es que quizás nadie me conoce bien. Alguno de estos días voy a escapar para jugarme todo por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar sin Hori dago Living. Living Las Vegas. Nicolas Cage naiz. Bueno, zinemazari garen ez gaurko egunez jaio zen Elias Keriseta Garate, 1924ean. Euskal Herrian jaiotako zinema ekoizlea izan zen. 1988ko Donostiako zinemaldiko zilarrezko maskorra lortu zuena. Eta sari ugari jasotako beste bat, gaurko egunez jaio zen Roberto Benigni, italiar aktore eta zuzendaria, berak idatzitako, zuzendutako eta protagonizatutako film frankotan agertu da, maiz Nicoletta Bracci emazteak lagunduta. Italian ospe handia lortu du eta azken urteotako aktore komiko hoberenetkotzat jotzen da. La Vita e Bella filmari esker nazioartean ere ezagun bihurtu zen. Izan ere, Oscar sarietan gizonezko aktore onenarena, kanpoko film onenarena eta soinu banda onenarena irabazi zituen. Geroztik, adibidez, Asterixen ekoizpen frantziarretan ere parte hartu du. This is Italy's 26th nomination and its 10th Academy Award. Zinemaren industria zari garela gaur puripurian tartea egingo dugu. Telesail eta pelikula gomendatuko dizkizuegu. Peio Gutierrez etorriko da rolariak ekimenarekin, datorren azaroaren 7 eta 8 Donostian, anime rola ekimena antolatu du rolariak elkarteak, Ebla liburu dendan. Lander Kornago sukaldariare gurean izango da, aragi ondua izango da gaurko gaia. Eta entzina folk jaialdia zereariko gara, musika eta taxia telangintasia batzen dituen jaialdiaz. Eta maite dutak elkarbanatuko ditugu, ezkontzetaz hitz egin nahi dizuet. Aira. Entzuleok Baurriako 7 ditu gaur, eta astelena da ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratien zarete. Zuekin entzuleok June Romateti barguren, egunon? Kaixo, kamarak gorroto nau. Bai? Ospa egin du. Baina ez du, orokorrean... Orokorrean hemen esertzen gen guztiak. Bai, alki hori usatzen du. Ez dakizeratik goiuri zentro-zentroan jartzeko joera dauka.
Gaur bereziki... hemen berak agintzen duela. Bereziki polita dagolako eta, claro. Eta motivatuta, bereziki motivatuta. Eta kamiseta polita dara mazun, oiuri? Laportutakoa. Laportutakoa da? Laportutakoa da. Benetan? Nik hemen botata ikusi nuen behin, eta... Ez da egia izango. Hartu egin nuen. Ez da egia. Gezurretan ari zara. Laportu egin dut. Gezurretan ari zara. Baizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1055 du, urriak 27, goizak 10:06 minutu, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat, egiteko asmotan ongietorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean egunon! Help me just to pass this test of time. I wish that I was blind. Strange thing to wish for, but I just can't unsee all this misery. Help me clear this fear that's in my mind. I wish that it was lost. I can't help but think this world is on the brink in my mind. Everything's not lost, dena ez dago galdua. Gregory Porterren kantonekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, 1055 garren hau, eta bai, ordu aldaketak aztoratu gaitu, baina ez gaitu nahastu entzuleok hemen gaude, dagokion orduan, antza denez, dagokigula esan diguten orduarekin, ez da? Goizeko 10 zuekin, bigarren kafea hartzeko pres, naiz eta nik oraintxe 3 hartu berri dudan, ez dakit, bidai luze izan dut azken astean, eta pixkat oraindik nagiak endu gabe nabil. Dena itortzen hasita. Ziaz horrela behiratu jun, Ez, nintzen pentsatzen ni bidairi gabe nagiak entzuen. Berdin zaudela. Bai, eta hori kirola egiten egon naizela goizean, orduan. Bai? Bai, rehabilitazio egiten dut astelenean, goizeko 7etan hasten naiz. Ados. Uste nuen, mantzizula orain goizeko 6etan gimnasiora joategatik. Bueno, bai da nola bait. Goizeko 7etan gimnasioan, no? Hori da, baina, beste... Nola bait zure... Beharrak eraman da, bai. Zeina zure maite dut, June? Nire maite duta da, guretzat urria bada Horretako Gaztetxearen urrenaren hilabetea. Urrena beti ospatzen dugu, edo eguna handia deitzen dioguna beti ospatzen diogu azkeneko larun batean, baina urria eukitzen dugu beteta ekitaldi ezberdinez, beti hasten gaia bertso afari elegantearekin. Gero urrengo asteburuan egiten dugu Urdaburu mendira ibilaldi bat, eta han Ibon Zabalari omenaldi bat egiten zaio, izan zen gaztetxeari izena ematen dion gazte bat, itzena gaztegun bat antolatzen ari zen bitartean. Eta gero egun handia iristen da, eta normalean egun handiak nik esango nuke orokorrean gaztetxe askore egitaraua ere askotan antzekoa izaten dela. Goizean nahiko lasai ezaten da, baina gero hori bazkaria ondoren poteoren bat, elektropodo txarangaren bat, edo horrelako zerbait, eta gauean kontzertuak. Normalean horrela antolatzen ditugu, ohituta gaudelako eta erresagoa delako. Baina aurten antolatzen ari zirenek erabaki zuten goiza aprobetxatzea eta goizean gazte sortzailei tokia egitea, eta antolatu zen azoka bat. Eta hasi ziren jendea kontaktatzen, eta azkenean azken momentuko bajak kontuan hartu gabe,
kontuan hartuta barkatu, 18 postu ezberdin jartzea lortu genuen, bazeuden belarretakoak edo beraztunak eta bitxiak egiten zituen jendea, bazeuden ilustratzeiak, bazegon pertsona bat parakaidasen sokekin txakurrentzako lepokoak eta korreak egiten zituen pertsona bat, boltsak egiten zituztenak, zeuden gauza ezberdin erosializateko, zeuden jertxeak, arropa, eta izan zen oso polita etzelako gaztetxean egin zelako herriaran mugimendu gehien dagoen plazetako batean, eta naiz eta gazte sortzaileak izan, eta naiz eta gaztetxeak antolatutako zerbait izan, herri osoa pasazelako bertatik, adinez berdinetakoak, eta jendeak zeukalako gastatzeko gogoa ematen duenez, bintzat postuetako jendea oso pozik bueltatu zen etxera, denen valorazioa oso positiboa izan zen, bai giro aldetik eta oso eskertuta juntziren, normalean artisau azoketan kokatzen baldin badirelako, izaten direlako bagian gazteagoak direnez, kasu gutxiago egiten dietenak, edo ilustratzaile ere kasu egitea ez delako hain erresa artisau azoka batean, eta nola gazte sortzaileen azoka zen oso eroso sentitu zirelako, eta egia da guk kanpotik bintzat oso ondo pasagenurako asko gastatu genuelako ere. Eta hori da nire maite dut, oso pozgarria dela bintzat gaztetxeak ere horrelako gauzak antolatuta ikustea funtzionatzen dutela. But there's something bothering me. I really am sorry, but it just couldn't wait. With a healthy dose of make-believe, won't you lie to me and make me believe that you're in love with me, and this fool can see that the rivers of your love flow uphill to me. Nik maite dut bat daukate, hola iraganean geratu zaidana, duela pare bat aste gertatu zelako, baina berreskuratu nahi dudana, edo horretan nuena, eta da, duela aste pare bat esango nuke, Lemoan jo genuen postal kolekzionistak taldearekin, eta antxe kontzertu ostean jendea etorri zen, disko batzuk erostera, kamisetak erostera, eta bikote bat, ez dakit, heldua, ez dakit 60 urteren bueltan izango zituzten, edo urbildu zen, eta ez dakit kamiseta, ozedea, ozer erosi zuten, ez dut gogoan zehazki hori, ze beste gauza batekin geratu nintzen noski, eta esan zidaten, nahizu, kontzertu asko gustatu zaigu, eta eskerrik asko, eskerrik asko detortzeagatik, eta entzuten zaituztegu bigarren kafean, eta esan, ara, ze polita ezagutzen ez duzun norbait, eta gehien ezagutzen ez duzun herri batean, jendeak lotzen duela, zure jarduera musikala, eta egunero egiten dugun, ez dakit irrati ariketa politau, beraz hemendik, Lemoatik entzuten ari badira bi pertsona horiek, besarkada estu bat, eta poza ematen duela, jakitea lotzen gaituzuela, egiten ditugun gauzetan, eta entzuten gaituzuela egunero, hori ere gauza derra. Beraz hemendik, besarkada estu bat, pentsatzen dut Lemoa aztarrak zirela, akaso Zornotzatik, edo Igorretik, edo Euskal Honondik etorritakoak ziren, etorri zineten lekutik etorri zinetela, plazar bat, eta eskerrik asko, entzuteagatik egunero, eta esateagatik entzuten gaituzuela. Hauxe eskatu digo Juri Zeizarandiak, eta hauxe jarri diot kantu hau. Ray abeslariaren Where is my husband da abesti hau, eta nire maite duta izan zitekeen abestia horrela, bere baitan, ze
Asko gustatzen zait abesti hau, asko gustatzen zait Rai abeslari bezala, asko gustatzen zait Rai ekoizle bezala eta sortzaile bezala. Berak abesti hau sortu du eta prozesu guztia sareetan kontatu du, nola osatu duen abesti hau, oso abesti divertigarria da, estilo asko eta gauza asko nazten ditu, baite musika tresnak eta abesti mota asko, nik uste dut egin duela, berari gustatzen zaiola abestea eta egin nahi zuela abesti bat, baduena zati azkar bat baduena, zati lasai bat baduena, kapela zati bat baduena, ez dakit, horrelako aizeko segulako banda atzean, eta asko gustatzen zait, baina ze gertatzen zait abesti honekin, bueno, banagoela ni egunero, nere etxean edo lanean edo bakarrik nagoenean abesti hau abesten, eta zer dio abesti honek? Baby, where the hell is my husband? Hau da, baby, maitia, non de Montre dago nere senarra. Eta abestiaren zati bat dago asko gustatzen zaidena, dala oso azkarra besten duen zati bat, eta esaten du, nahiko nuke diamantezko eraztun bat, jantzteko nere eraztuneko atzan, eta erakusteko, eta hitz egiteko honen eraztunaren inguruan denbora guztian. Orduan, abestia gustatzen zait, abesten egoten naiz, baina gero esaten diot nere buruari. Goiri, konturatzen zara zer ari zaren abesten? Ez da ezer txarra, bueno, zenur bat nahi izatea, oza, ez da zerbait, ez dakit, despektiboa edo etzara abestenari norbaiti zerbait itxusia egin nahi diozula, akatu nahi diozula norbait edo laban bat sartu nahi diozula bizkarretik edo dana dalakoa, baina sortzen dizkit nere inkoherentziak, ze iruditzen zait senar baten zai egotearen kontu hori aspaldi garaitu genuela, eta jada neska gazteon helburua bizitzan ez dela hori, ez? Ezkontza bat eta senar bat topatzea, eta senarra topatzen balin baduzu, dena ondo dago. Baina gero horrelako abestiak entzuten ditut, eta esaten dut, bai, puntu horretan gaude gizarte bezala, ala ez. Ala jarraitzen dugu senar bat eta ezkontza bat bilatzen, ametsa izango balitz bezala kontsideratzen. Eta zalantzak sortzen dizkit, eta orduan erabaki dut bihar edo aste honetan tarte bat daukagunean, bai? ezkontzen inguruan hitz egin egizu edala, ze atera berri da The Not Worldwidek egindako ikerketa bat, mundu mailakoa, eta berak dio gazteen, hau da, zeta belaunaldiko 86%ak diola, ezkontzeko asmoa duela bere bizitzako uneren batean. Hau da, azken aurreko urteekin alderatu ezkero, igotzen ari da, datu hori. Hau da, ezkontzeko asmo gehiago dute orain gaztek, duela 5 urte baino adibidez, eta horren inguruan hitz egingo dut, ze uste dut badakidala zer dagoen horren atzean, eta kontatu nahi dizuet kulturalki ere, ze erreferente dauzkagun, eta ze eragin daukan adibidez, nire ustez, Taylor Swift ezkontzera joateak. Wow. Amaia Miranda kareratu zuen ostiralean, larun batean, oraintxe zalantzan nabil, bere disko berria. Datorren hilaren 12an, azaroaren 12an izango da gurekin Amaia Miranda, bigarrenez, aurreko diskoarekin ere gurekin izan genuen, eta mentxari gara, dagoeneko aurrerapen kantu izan dako, amak dio entzuten, Amaia Mirandak cada vez que te veo lo entiendo diskoa kaleratu zuen, esan da bezala, ostiralean bai, hilaren 24an, eta hementxearen kantuarekin egingo dugu aurrera. Bueno, eta gauza bat, orain txidatzi digute esanez, Egiptotik entzuten ari zaizkigula, gunatik ari zaizkigula entzuten. Nahikoa da. Bai, entzuten duzuen bezalaxe beraz. Saba Alkair, uste dut horrela esaten dela, Saba Alkair, Karim, Ahmed, Gehat, eta gainontzeko nekaneren lagunei, ze, bueno, ondo bizi direnak, ondo bizi dira. Hementxe, gaunatik saioa ikusten eta lagun guztiak agurtzen zaituzte, flipatzen daude zuen saioarekin. Xukran. Bueno, xukran zuei. Eta tira, kontatuko digu nekane altzeleik. Zerratan da bilen, loporretan edo, ezkontzak aipatu dituzula. Hau ere ezkontzak giroan ibili da. Egipton? Bai. Ezkontza bat Egipton. Igual etorri bardu bigarren kafera Egiptoko ezkontza bat nola ben kontatzera? Bai. Venga, horrengo honetan,
Zera, kroasanak jarriko ditugu. Bueno, hemendik agur bat nekaneri, indiokerri ere bai, hemen egunon gaztiak, gorkak dio kaixo, ni gaur astelena, eske gaur astelen potoloa da, astelen kosmikoa. Nire bi maite dutak, hauesek dira, bata, ostiralean, ze honan ere Ibarzabali ematea urrizko urresaria. Eta atzo Zumarragan, 250 pertsona bildu ginen, txata emakume langilari omenaldi egitea. Hala, ze hona, ez nuen txataren berri, baina ze polita, herria batu dela horrelako omenaldi bat egiteko. Eta zesari eman diozun ere Ibarzabali, gorka, kontatu. Hori da. Porrotx paiazua eta musika. Nire, zego juri? Ez berkatu. Nire lehen bertso plaza Urretxuko Aldiri herriko taberna izan zen, orain dela 15 urte. Bueno, gorka bertsolari, gehi jartzaile, denetarik dugu. Dantza eharra eta kamiseta eharragoa. Bai, pasan nintzan hortik, azokatik, eta oso ondo zeon poza emantzien ikustea gazte sortzaile asko dagoela, dio indiokerrek. Egia da. Animo eta zorionak. Nik hau ez nekien, dio gorkak. Zer etzen nekien gorka? 12 esan du hori, eta jaztakit zeginen aipatzen orduan. June. Azokarena, Junek aipatuen azokarena. Nola ba, gorkak plan bat galdu du, aste honetan. Egon da, itzordu bat, eta gorka ez da joan, eta hori ez da posible, gorkak Euskal Herriko itzordu guztiak ezagutzen baditu. Alaxe da. No sé lo que es. Eta Amaia Mirandaren diskoari izen ematen dion kantua, cada vez que lo veo, cada vez que te veo, lo entiendo. Cada vez que te veo, lo entiendo. Esan da bezala entzuleok, Amaia Miranda urriaren 12 izango dugu, azaroaren 12 izango dugu gurekin, baina oraindik hurrengo hitzorduetan, gure elkarrizketa akustikoetan, Pascal Irigoyen xak izango da asteazken honetan gurean, eta datorren astean aria. Hementxe izango dugu Marina Landa, eta bere taldekideak, oraindik ez dakit ziur, badakite Larra etorriko dela baterian, badakit etorriko dela Ina gitarran, eta zalantza Inaki Ortego pianoan izango dugun ala ez, baina guk pianoa dagoeneko afinatuta daukagu txukun, berak ikusiko du, badatorren ala ez. Goizeko 10:23 minutu, aurrera guazen zuleok, hementxe bigarren kafean, naiz irratien. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Osakako Kaifukan institutuan ez dakite zer egin zuekin. Gelako bihurriak zarete. Andereño bat da zuen gustoko bakarra. Tanaka sensei. Baina gaur bertan albiste txar bat izan duzue. Tanaka hil eginda eta irakasle berri bat etorri da bera ordezkatzera. Asami sensei. Irakasle berria oso zorrotza da eta kuaderno beltz bat darama beti gainean. Zer gertatu zaio Tanakari? Norbaitek pentsalezake gai jartzaileak parean dituela oian aiguaran eta metxe arzaiuz, baina ez, parean zarena zu izan zaitezke, eta ez duzu 8 txikian abestu beharrik.
akaso bestelako lanak egin bai. Zerbaiten bila dabiz urria daukanak geiona izaten di. Datorren azaroaren 7 eta 8 Donostian anime rola ekimena antolatuko du rolariak elkarteak eta ebla liburu dendak. Euskaraz rol jokoetan aritzeko aukera izango dute parte hartzaiek, alegia, zuk zeuk anime eta manga komikietan oinarritutako istorioak lankidetzan sortuz. Tartean, sarrera honen hasieran irakurritakoa, Tanaka hil eginda. Aurten ere Donostiako fantasiazko eta beldurrezko zinemaldiarekin lankidetzan euskarazko rol partidak eskiniko dituzte. Noski hemen kontatuko dizuegu izena nola eman behar duzuen, eta baita inoiz rol partidetan aritu ez bazarete, jakin beharreko guztia hori ere kontatuko dizuegu. Pello Gutierrez rolariak elkarteko kidea gurean da, enegarren kafea hartzeko. Bera gustora esango nuke, eta baita gu ere. Pello Gutierrez, egunon eta ongitorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko gonbitazio konbiditeagatik. Nega duzu kaskoa jantzi. Kaskoa jantziko ditut. Eta tira, lehenengo bi galderak egingo dizkizugu, bueno, goiurik egingo dizkizu, ze asko gustatzen zaio galdera hauek egitea. Nere zalantza da, nola, Pello, ez zen bere lehenengo aldia, gure irratsaioan, egin ote dizkiogun, ja, agian bai, agian, Ez dut uste, esango nuke ezetz. Esango nuke azkeneko Pello gurean zinemagile txaketarekin egontzela, eta ez rolari txaketarekin. Bai. Eta orduan ezken izkiola egin, baina nago ziure. Bueno, nik egingo ditut bi galderak, kontua da, bi galdera egingo ditu dalanik, eta zuk bitako bat aukeratu behar duzula soilik. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, zure gana eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, soilik konta dezaket zure bizitzako etapa bat, zein etapa aukeratuko zenuken. Hori da, lehenengo galdera, eta bigarrena da, ea nola irudikatzen duzuen edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Esan bezala, nik bi galderak egin ditut, baina zuk bakarra erantzun behar duzu, eta zure esku, pelicularena edo hiletarena erantzute. Uste lehenengo galderari lotuko naizela. Hileta egia esan, nik oso hileta simplea pentsatzen dut, osea, ez da oso erantzun polita izango, ez da oso erantzun interesgarri izango. Baina beste galdera, bai, nik uste dut nahiko argi dakadetala, orain, claro, pues duela 2 urte terdi aita naizela, eta hor badagola zer kontatua, ez? Aitatasunaren histori hori, eta uste dut hor pelikula oso politak egin daitezkela, realidadetik abiatuz, baina baita fikziozko pelikula bat egin daiteke, bueno, bizitza nola aldatzen zaizun, baita ze kontraesan asko agertzen zaizkizun zure eguneroko bizitza hortan, eta oso gauza interesgarria izan daitekela bai. Oso ondo. Errealitatea eta fikzioa aipatu dituzu pelikula hori osatzeko, eta, bueno, guk hemen pelikula ezberdinak osatu behar ditugu, nolabait aipatu ditudan, gai horietatik abiatuta. Kontatu dugu, Tanaka hil egin dela, eta ez dakigula zer gertatu zaion Tanakari. Hau, izango litzateke, rol partida batean maigainean kokatzen den, nolabait, abia puntua, premisa. Hau gertatu da. Hortik aurrera nola egituratzen da rol partida, ze askotan egon zara gurekin, hitz egin dugu ontaz, baina uste dut entzulen artean zalantza hauek beti sortzen direla, eta nahi dugu roltzalea zuenera joatea, baina kaso roltzaleak dagoeneko badauka bide hori osatuta, ezagutzen zaituzte, baina gure entzulen artean egongo da ezagutzen ez zaituztenik, eta ez dakienik oso ondo. Zer gertatzen da partida horretan orain? Bai, nik saiatzen naiz esplikatzen, beti esaten dugu rolera jolastea azaltzea, zailagoa dela jolastea bera baino. Bueno, bizitza ere horrela da, ez? Bizitza erresagoa da azaltzea baino. Eta kontua da, rol partida bat azkenan mai baten inguruan jolasten da, eta mai baten inguruan sartzen diren jokalari kopuruekin. Eta normalan egoten da gidari bat, gidari horrek historia baten abia puntua
jartzen du, eta beste jokalariek paper, pertsonaia desberdinen paperak hartzen dituzte. Eta pertsonaia horiek egingo luketena edo esango luketena antzezten dute, besta antzeztu beharrik ere, baizik, adierazi zer egiten duten, eta historia bapatekotasunean aldatzen doa eta aurrera dijoa, pixkanaka, eta inork ez daki, jende guztiak daki nola azten den historia, baina inork ez daki nola bukatuko den. Eta denon artean, azkenen finean, denon artean historia bat kontatzea da. 2 ordu inguruko partidak. Gutxi gora, bera, bai. 3-4-5 jokalarirentzat hori da neurri ona. Bai, hori izaten da normalean. Claro, partida luzeagoak egin izan dira, gero saio desberdinetan, badago jendea urteak eta urteak luzatzen dituela partidak, ez? Hilabetero gelditzen dira atxalde bat. Edo egin daiteke saio bakar batean partidatxo bat kontatu. Guk anime rolan aurkeztuko ditugunak printzipio saio bakarreko partidak izango dira, hori, jendeak probatu dezan eta pare bat ordutan hola ikus dezaten zer den rola eta ondo pasa dezaten. Beraz, hementxe nolabaite proposamena, uste dute ulertu dela, zer den egin behar dena, eta hementxe azaroak 7 eta 8 guk proposamena bota behar duguna. Anime rola ekimena, ez da lehen aldi osatzen duzuela, ez da lehen gunea ere, bestelako lekutan ere aritu zarete horrelakoekin, baina kasu honetan ebla liburu dendarekin nolabait elkarlanean sortu duzu. Bai, egia da, rolariak elkartearen base sekretua esan dezakegu ebla liburu denda dela, ez? Pixkat rolaren templo handia da, eta euskerazko rolaren templo handia da. Orduan, beti zerbait antolatzen dugunean, saiatzen gera ebla ere barruan sartzen, ze benetan merezi du lekuak ezagutzeak baita. Horre, aipatu duzu euskeraz ari garenean, hori bada, nolabait, rolariak eta anime rola proiektu honen ezaugarrietako bat. Azkenean, rolean jolasteko 3-4-5 lagun esan dugu, mai bat, papera eta arkatza eta permisa bat, eta dadoak, eta abia puntu bat, eta hortik aurrera imaginazioa gara daiteke norberak nahi duen hizkuntza, baina pentsatzen dut, espazio ez ikaragarri nolabait mainstreama den honetan, rola bada, pixkat nitxozko espazio bat, hizkuntza gutxito batean egiteko ere, esfortzu bat edo konbikzio bat egon behar duela hor norbait. Esaten dugu nitxoaren nitxoa gerela, ez? Rola nitxoa baldin bada, rola euskeraz oraindik nitxoagoa da, ez? Bai. Eta egia da gainera oso referente gutxi daudela, ez? Rola elkarrizketa baten bitartez jolasten denez, hizkuntza oso garrantzitsua da, orduan, rol jolas gehienak gaztelaniaz edo inglesez edo frantsesez idatzia daude eta egia da nahi gabe ere hizkuntza horietara jotzen dugula. Nik neuk, nik txikitatik jolasten du rolera eta goratzen du gure txikitako kuadrillak rolean aritu ginen, gu beti euskalduna ginen, gure artean euskaraz hitz egiten genuen, baina claro, rol liburuak denak gaztelaniaz zeudenez eta gaztelaniaz jolasten hasi ginen, ze pentsatzen genuen hala jolastu behar dela eta material guztia hizkuntza horretan zena. Eta norbait konturatu zen arte eta esan zuen, baina hau euskaraz ere egin dezakegu, ezta? Eta uste dut, rol munduan hori asko gertatu dela, ez? Bai, jende oso euskalduna birenak, azkenan beste hizkuntzetara pasa behar izan dela rolan aritzeko, eta gu pixkat ere horri buelta emateko iritsi gera, ez? Horretarako nahi dugu, material guztiak euskeratu, jolas berriak sortu euskeraz propio, eta horren bitartez euskera ere sustatzeko, azken finean euskaltzaleak era rolari ez gain. Aste honetan justu duela egun pare bat, honintzen omegnean Jani Rodari ondiaren jaioterrian, eta hor fantasiaren gramatika ura etorri zitzaidan burura, berreskuratu nuen Jose Mari Carrererekin hemen duela 5 urte, osatu genuen olako monografiko bat Jani Rodariren inguruan eta pixkat fantasiaren eta jolas horretan haren museoan bazeuden olako jolas interesgarriak, ez? Pertsonaia, lekua, gertakaria eta hortik sortu ipuina. Bueno, badauka, ez, ipuin kontalaritzatik, badauka fantasiarako espazio hortatik, ez, role partida batek. Bai, nire ustez asko dauka. Azken finean, nik asko esaten dut, badaukala bertsolaritzaren kutsu hori, ez, baina kolektiboki egiten den gauza bat, ez, bertsolaria igual banaka edo binaka egiten den gauza bat izaten da normalean, bertso bakoitza, hau kolektiboki egiten da, eta prosan, ez, bertsolaritza poesia denean, rola prosa da, ez, narratiboagoa da gian. Eta alde hortatik badauka fantasiarekin zea hori. Nik ere gustatzen zait esatea, azkenan
guk fikzioa behar dugula, bai, izan daiteke rola, izan daitezke filmak, izan daitezke literaturak, baina gure mundua eta gizartea ezagutzeko fikzioa beharra daukagu, ez? Laguntzen digu egituratzen eta ondo ulertzen inguruan daukaguna, ez? Eta azkenean, beste hizkuntza batean egiten duzunean, beste hizkuntza eta kultura horren egiturak hartzen dituzu, eta azkenean euskaldunok garenok behar ditugu euskerazko ereduak hori egiteko, ez? Eta erreferenteak, eta hori oso garrantzitsua da. Gaiuri pentsatzen oso originala izan nintzela gai jartzaiarekin horre sarreran, eta peiok esan digu beti pentsatu duela bertsolaritzatik ere bazuela, beraz, ena izain original izan. Betere, egia da, hori askotan esaten dugu, nire ustez, rola oso gauza ludiko bada, eta batez ere jolas eta jokotik dauka asko, baina gustatzen zaizu ere pixkat elebatzea literaturara, ez? Rola ere literatura da, eta, bueno, askotan ez zaigu aintzat hartzen, baina nire ustez hori, orduan, bertsolaritzarekin ekiparazio horretan laguntzen du. Tira, aipatu dugu nola azaroaren 7 eta 8 izango diren hitzordu hauek, eta joango gara pixkanaka akaso jendeari ere gozea pizteko abia-puntu horiek aipatzen ari naizen premisa edo sinopsi hauek errepasatzen. Lehenengoa hause, aipatu bezala, Osakako Kaifukan institutuan, ez dakite zer egin zuekin, gelako bihurriak zarete, andereño bat da zuen gustoko bakarra, Tanaka Sensei, baina gaur bertan albiste txar bat izan duzue. Tanaka hil eginda eta irakasle berri bat etorri da, bera ordezkatzera. Asami Sensei, irakasle berria oso zorrotza da, eta kuaderno beltz bat darama beti gainean. Zer gertatu zaio Tanakari? Jolasa edo sistema gure azken uda. Hau, azaldu egin behar dugu azteko. Lehenengo gauza azaldu behar duguna da, aurten anime rola dena, Donostiako beldurrez eta fantasiazko zinemaren astearen barruan animedon saila sortu zuteniaz, eta orduan aurten ebai rol jolasak sartu nahi izan ditugu anime eta mangarekin zerikusia duten rol jolasak. Orduan, jolas guztiek oinarrian izango dute existitzen den anime bat, edo manga komiki bat, edo lako zerbait. Halere, ez da horretan espertoa izan behar izena emateko, behar den guztia jakingo dugu partidan zehar. Orduan, lehenengo partida, aipatu duzun partida, da Death Note mangari buruzkoa, ez dakit jendeak ezagutzen duen, baina, badago kuaderno beltz bat, bertan izen bat idatzizkero persona hori hile egiten da. Eta horri buruzko zea bat. Sistema erabiltzen duguna, kasu honetan da, gure azken uda deitzen den jolas batekoa, nuestro último verano zen gaztelaniaz, Bilboko lagun batzuek idatzitakoa da, eta euskeratua daukagu, eta da, 80. hamarkadako nerabeen historia kontatzeko, Stranger Things eta estilo hortako pelikulak egiteko. Orduan, nasketa bada, Stranger Things eta Death Note nantzeko zehar bat egiteko. 2 orduko iraupena, jokalariko purua 3 eta 7 bitartekoa, eta hemen, partidan erabiliko diren segurtasun neurriak irakurtzen dugu. Isa txartela, marrak eta beloak, ate irekia. Bai, rol partietan batez ere ez ezagunekin jolasten duzunean, segurtasun neurriak oso garrantzitsuak dira. Karo, zuk ez dakizu historia nora jundaiteken, ez? Eta pertsonaia batek, agian, konstienteki bere ondo eginez, baina pertsonaiaren nahiak bilatuz, egin ditzake gauzak, mailan beste norbait deseroso sentidarazti dezakenak, ez? Imaginatu dezagun, hori ez da inoiz gertatuko, baina imaginatu dezagun, nire pertsonaiak zure pertsonaia bortxatu egiten duela, ez? Adibidez, mailan dagoen norbaitek, ez da eroso egongo horrelako egoera batekin, ez? Orduan, horregatik, hasieratik planteatzen dira horrelako zeak, ez? Partida honetan ez ditugu sexu bortxaketarik eta egingo, ez da egongo indarkeriarik partida honetan, edo nik adibidez, ni erretzeari uzten ari natzaio oraintxe bertan, eta ez nuke nahi, tabakoa agertzea partida honetan. Beti ere ari gara fikziotik, eta noski,
garbi da garatu zaigu ez bortxaketen kasuan eta hortan ari garela, baina tabakoaren kasuan horrek ez esan nahi partidan erreko denik, baizik eta pertsonaia bat kontakizunean, fikzioan, zigarro bat piztu du eta hori ez dela egiten, adibidez. Hori da, zuk aurretik, horiek dira batez ere marrak eta beloak, ez zuk marra jartzen duzu, adibidez gai hau ez dut nahi partidan zehar inoiz ateratzea, eta beloak dira, bueno, atera daiteke, baino oso lausoki aterako dugu, ez? Gainetik pasako dugu olako zerbait gertatzen denean. Hainbat gauza atera daitezke. Interesgarria bai. Nire amona orantxe bertan Alzheimerrakin dago, eta ez dut nahi, bueno, pixkat gaizki dauden adineko personak ez dut nahi agertzea partidan. Orain jende guztiak mailan badaki hori ez dela gertatuko, ez? Persona hori deseroso dengo delako. Gero badira, isas txartela da, adibidez aurretik planteatu ez den zerbait agertzen bada mailan eta zu benetan gaizki bazaude, isas txartel bat jartzen da mailaren erdian eta norbetek ikutzen badu isas txartel hori, esan nahi du gai hori saltatu egingo dugula. Eta gero, ate irikia da baita ere, edozein momentutan deseroso bazaude eta ez bazaude ondo, eta partidatik ateratzeko aukera daukazula eta lasai juteko. Hori batez ere, gehienetan ia inoiz ez da erabiltzen olako zeharik benetan, azkenean denon artean atseginak izaten saiatzen gara, ezta? Baina egia da, ez ezagunekin jolasten duzunan, ez dakizu inoiz zer gertatu daiteke, nor daukazun ondoan, orduan hori segurtasun arau horiek horregatik jartzen ditu. Pentsatzen dut, esaterako, gerta daitekela ez, norbaitek bizitzan pasarte traumatiko bat gainditu berri du, eta hori izan daiteke zerbait hain simplea eta ez hain simplea esango dut, nik asko sufritu nolako, baina zure txakurraren eriotza. Eta partidan, pentsatzen duzu, nik beharko nuke, honekin oso dolu prozesuan nagoelako, hau ez aipatzea, ez? Hori da, horrelako gauzak egiten dira, bai. Ados. Roland inoiz aritu ez direnentzat partida aproposal da, bai, ze izango dira, gero biztazu bat azkar botako diogu, baina akaso hain egoki ez direnak, komplexuago direnak, peio, edo gehiago dago jolas sistemarekin lotuta? Gehiago sistemarekin izaten da, eta baita ere heldutasun maila bat ere eskatzen dela, bai. Egia da, nik uste esango nuke aurten planteatu ditugun partida guztietan ziberrientzako irekiak direla, ez dela arazorik egongo. Eta ala jartzen ez badu igual akatxen bat izango. Baina nire ustez aurten bai ez dagoela arazorik. Egia da, normalean rol partida gehienak oso errez, lehenengo 5 minututan dinamika ulertzen duzu jokalari berria bazera ere, orduan ez dago arazorik alde hortatik. Kasu batzuetan beste urteren batean egin izan dugu, aurreratuentzako partidaren bat, eta baina, ni personalki naiz oso zalea horrena. Nire ustez, partidarik komplikatuena ere oso errez ulertzen da, eta edo nor karrapatuko du lehenengo 5 minutu horietan. Ados, 12 urtetik gorakoa eta maizterra zuzeu izango zara, peio, baina badugun beste bat, tximistaren bidetik liburuen bila Atopia versus Dragon Ball. Agentziak anomalia bat detektatu du, inongo azalpenik gabe 50-30 urte tarteko euskal herritarrak latinoz hitz egiten hasi dira, eta horrek erabat aldatu du errealitatea. Fakzio bakoitzeko ordezkariek egoera irauli beharko dute azken 7 atopiak bilatuz eta Shenrol dragoia esnatuz. Bueno. Parra egiten du peiok, imaginatzen du zergatik, hau, nolait esateko, maitasun guzitik pixka frikiagoa da igual, ez? Bai, ulertu dezakezen bezala, hau nahiko makarrada handi bada. Eta da, beste nasketa bada, da Atopia rol jokoa dragoibola jokoarekin nastuta, ez? Orduan, gaur egungo Euskal Herrira ekartzen du dragoibolaren mundua, baina Atopiaren frikada guztiarekin, fakzio desberdina daude, lurlaua, marcialistak, eta eta zepelinak daude munduan, eta hori dena, dragoibolako pertsonaia desberdinak, eta nastuta. Hori oso eroa izango da partida. Izen emateko rolariak .eusen sartu besterik ez duzue, eta hor jardunaldietan segituan agertuko zaizue banerra anime rola 2025 ostiral,
eta larun bata. Hemen, zalantza oraintxe sortu zait, baina partida baterako izen eman dezakezu bat baino gehiagotarako. Hori da, bi egunetan denez, egun bakoitzan partida bat egin aldezu. Hori da, bi partidak ordu berean jokatzen direlako gainera. Eta larun baterako badaukagu hemen Linxoko ekaitza, Avatar Angen kondaira, eta dandaneko Shibuya 109. Publiko konkretuago batentzako dira, hauek ere oso zabalik euler ditzakegu. Bere zabalik dira, egia da anime zehatz batzutan oinarritua daudela, baina ez dago aurretik ezagutu beharrik hori, azkenean rol partidak denon artean sortzen ditugu, orduan ezagutzen ez badezu ere, gauza berri bat sortuko dugu guztien artean, eta bueno, hasieran azaltzen txiki bat emango dugu, baina adibidez Death Noteko partidan igual, hobeto da aurretikan ez baduzu ezagutzen zer den, eta partidan nik uste hobeto aterako da ez badugu ezagutzen aurretik. Kasu bakoitzan, baina ez da beharrik. Ba hemen txentzuleok uste du xetasun guztiak ere eman dizkizuegula, rolariaken proposamen berri ontarako, anime rola 2025, esan da bezala, Donostiako fantasiazko eta beldurrezko zinemaldiarekin batera edo bat eginez, eta joan den urtean gainera kontatu genizuen hau, hemen Harri Fernandezen eskutik kontatu genizuen, nola animea eta txertatzen zen nola baite proposamen honetan guztian, horri tiraka rolean jokatzeko aitzakiare topatu dute rolariak taldeko lagunek, eta bertatik Peio Gutierrez gurekin izan dugu. Peio, agurtu horretik eta 11 4 minutu ditugulako galdetu barrizugu. Esan dut leno azkeneko zinemagile txaketarekin ikusi zintugula, eta nik oraintxe duan dut buruan zure azken lanaren inguruan zerbait irakurri dudala azken asteetan jaialdiren batean egontzarete, edo zerbait gertatu da? Ez dakit, igual, nien ez enteratu. Badakit hartu gaitu ustela, Tenerifen jaialdiren batean, baina oraindik ez da, azaroan izango da, baina... Akaso horren prentsa barra jaso dugu, buruan nuen, eta... Eta gero, egia da, orain azaroan eta abenduan zer egongo direla filmaren pase batzuk ere, Gasteizen, beste festivalen batean, baina oraindik uste ezin dela esan, Bilbon ere egongo dira pase batzuk oraindik. Oraindik erreplika ikusteko aukera izango duzue, eta bertan, Peio Gutierrezen fazeta zinemagilea ere ezagutzeko aukera hilabete batzuk igaro dira erreplikatik. Beste lanen batekin ari zara, Peio, edo lasai zabiltza? Zazpiterdin ari gera lan berri batekin, Eltzegorra deitzen den proiektu batekin, ez dakit, igual ez aldu nizuen aurrekoan, baina da Eltzegorra da euskal instrumento tradizional bat, baina debekatua dago jotzea. Orduan, 1730 urtean, Idiazabalgo bi anai erbesteratu egin zituzten instrumento hau jotzeagatik. Eta epaiketa guztia registratua dago, garaiko zeatan, dokumentuetan, eta epaiketa horren antzezpen moduko bat egingo dugu. Sorginkeriarekin loturarik egozten zioten, edo? Ez, oso gauza praktikoa da. Instrumentoa bera oso ezatsegina da, eta animaliak erotu egiten dira entzuten dutenean. Eta asko erabiltzen zen, otxoak izutzeko, eta horrela. Eta horren, Idiazabalgo bi tipo hauek, haien animalia kontrolatzeko, behiak kontrolatzeko jotzen zituzten, eta bizilagunaren behiak hil egin ziren, horregatik, izututa korrikatera ziren, eta hil egin ziren, eta horregatik da, bai. Entzuleo, gustu dut Peio Gutierrezekin egingo dugun urrengo itzordua, ez dela roletik izango, baizik eta... Ez dakiz, a ber noiz bukatzen dugun pelikula. Kontatuko diguzu, prozesuan olakoa den beste kafe batekin, Peio Gutierrez mila esker gaur gurera horbiltzeagatik, eta nahi duzun arte, zaindu asko. Eskerrik asko zuei. Dunela jailuretan, botatzen dugun boteiretan. Hementxe arrailduretan xak asteazkenean gurekin izango dugu, eta bere disko berriko kantu puxka urrengo minututxoa egingo dugu arekin, eta entzuleok segituan azken ordukoaren bila egingo dugu bidea Bilboko estudiotara. Jailuretan, botatzen dugun boteiretan.
Aztu egin zaio kontatzeaino kontatu egingo dugu Pascal Irigoyen entzuten ari garena, kasualitatez ari garela entzuten, bueno, asteazkenean gurean dugulako eta bar, baina joan den urtean beldurro lan izan zela, Peio, beraz... Oso gustora ontzen. Hemendik besarkada bat kontatuko diogu Pascal Ire asteazkenean, gurean izan zaretela duela gutxi. Nena jainuretan, botatzen dugun boteiletan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok basan dizuegu, eguerdiko 11 puntuan ditugu eta segituan azken ordukoaren bila egin beharko dugu bidea. Bilboko estudiotara hain zuzen ere, segituan Itxaso Leon lankidea prest dugula, bai estatzen dugularik. Naiz irratian, bigarren kafea. Bagoaz Bilboko estudiotara esan da bezala, Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta azken ordukoa berak ekarriko dugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, gaur goizean ere aipatu dugu Naiz irratian, Bergarako zezenak ganadutegiak abelburu guztiak 80 buru sakrifikatu beharko dituela, tuberkulosi kasu bat antzeman dutelako sare sozialetan jakinarazi dutenez. Europar Batasuneko araudia oso zorrotza da gai horretan, eta 1% intzidentzia gaindituz gero, ukuluko animalia guztiak hiltzera behartzen du Bergarako zezenak ganadutegian gertatu den bezala. Aurten Gipuzkoan hauteman den bigarren behi tuberkulosi agerraldia da, pasaden otsailean Debako osaka ganadutegiak abelburu guztiak 160 buru sakrifikatu behar izan zituen arrazoi beraren ondorioz. Eta bestalde, gogorekarriko dugu beste gaixotasun batek dermatosi nodular kutsakorrak kezka eragiten jarraitzen duela abeltzaintza sektorean. Oraingoz, Euskal Herrian kasurik agertu ez bada ere. Testuinguru horretan, behin-behinean ganadu azokak bertan bera gelditu dira 7 lurraldeetan, eta aipatuko dugu ere azokez ari garela, gaur goizean jarraitzen ari garen beste gai bat, Gernikako urriko azken astelena dugula gaurkoa Bizkaiko lehen sektorearen jaiegunik handiena, nekazaritza eta artisau produktu honenak eskainiko dituzte 310 postutan, eta azokak jarraipena izango du larun batean Gernikako indabaren egunarekin. Hain zuzen, aberei eragiten ari zaien dermatosis nodular kutsakor hori mintzagai, Markina Semengo ekoizle Arkaitz Baskaranekin hitz egiteko parada izan du goiz honetan Gernikan den Zaloa Badiola lankideak. Azaldu dionez, kezka sartu dute gaitz horren edapena nekazariek. Arduriaz, ez da, arduriaz, bakotxine gaixotasun barri geixia saltzen die, bai pertsonetan, bai animalixitan, bakotxine ez dakigu nundik zer urtetzen da bene honek gaixotasunok, azaldu za frantzin lehenko foko bat, da gero on giron aldin azaldu dela, da bakotxin gerturatzen, da arduriaz. Duela 2 urteko agerraldia ere izan du gogoan Baskaranek. Oindala urtebiko kasuen adibidez, oindala 2 urte EH edo enfermedad hemorragikoa baubina izeneko gaixotasun egozan hemen, da ordun bebardin hasi izan. Entzutezin urrineko kontu ezelan Estremadura aldin ebilela gaixotasune, da beti urrinien ez da helduko esperantza horrekin, da azkenin ona beheldu izan, da jasoko ez da zarrazkixe iban gure ganauen artien. Da, hau, honek, ganauengan ondorixo antzerakuk, edo esan da digun ondorixo hilkortasun mailie, da bai afektatzeko erie antzeko porzentak antzerakuk eta mobitzen da, baina ganaderuai, hau tokatzen dan esplotazioen edo hau tokatzen dan ustialekuen, abere danak hil txotzu ez. Abere danak hil, da bertan enterratzei zu. Orduan ez, galeri izango litzeke, hau honetorreko balitzeke, gutzako azkena izango litzeke, azkena. Bai, arraituko dugu urriko azken astelen honetan Gernikako azokari buruz berri ematen, lekutik bertatik, eta bitartean segi bigarren kafeaz gozatzen, eta gu ordu bete barru itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, eta horixe, zandakoa, hemendik ordu betera, guerdiko 12etan, informazioarekin jarraituko dugu hementxe Naiz irratian, baina guk bitartean, beste giro batzutan murgildu behar dugu hemen bigarren kafean gure, urrengo kolaboratzaia ere prest daukagulako. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde, frenorik gabe, talda bandera, nora biderik gabe
Eta negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero. Ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada, eta hemen gu nahiko jende justukoa gara, baina jende ona etortzen da gure ingurura gauza kontatzera, eta tartean Lander Kornago sukaldari, gastronomo, eta dagoeneko bigarren kafeko lagun ere badena, haragi onduaren inguruan hitz egitera gaur, egunon eta ongi etorri, Lander. Egunon. Ondo algara? Ondo, earki, hemenota, beti. Bai, bueno, salda badago gurean, hori esan genuen, eta salda badago kantonekin agurtzen dugu beti Lander Kornago, baina gaur, bueno, salda egiteko beharrezkoa da batzutan, haragi puxkaon bat, ez beti, salda haragi gabe egin daiteke, uste dut Lander haragidun saldaren zalegoa izango dela. Bai. Bai. Sustantziak inomento, bai. Bada, esara, ez ezurronarekin salda hona da, nola? Bai, hori da. Baina, gaur, ezurra baino, haragia izango dugu erdigunean, bai, protagonistagoa. Eta haragi ondua hain zuzen ere. Bai, itzengo du pixkat, haragi ondutaz, da azkeneko urtetan gastronomin pixka, bueno, ez da bai da sortu ez, haragi ondua, bai, ez, zenbat egun, leku batzutan ikustezu 30, 60, 20, leku batzutan 1000 da piko eguneko haragi ondua ikustezu, eta pixka tortaz, ez da bai datuko dugu. Ikusten dut Goiuri Landerrek segituan hartzen dituela nere amuak, lehengo batean bota nuen hor, ja haragi onduegia pixka bat nazkatzen ari zitzaidala, eta honek gidoi, eduki eta izketa gai bihurtu du. Horrela berdu, hori da, bai. Bueno, hau uste dut entzuleare konturatuko zela, lehengoan aipatu genuen hortaz, ez? Badagoela joera bat, garai batean onartezina edo zirudien madurazio puntuko haragia jateko, ez? Eta hori bihurtu dela, bueno, pixka bat moda eta gainera oso preziatu den zerbait. Iaia marketing estrategia txiki bat bihurtu da azkeneko urteetan baita, eta oain dela urte batzuk ezinezkoa iruditzen ditzaigun haragi puskata bat horreukitzea 30 egunez, eta baina mateu beharrezkoa dela haragi bat ona egoteko, ez? Azkenen haragi ondutaz hitz egite deunen, pentsatu behar deu haragiaren prozesu natural bat dala, ez? Azkenen zu animalia hitzezunen, dena atxeden, bere haragi guztia atxeden naduzten baldin bazu temperatura baten, ondatu prozesu hoi ematiozu, ezetasun puntu batekin eta beti airea baita kontrolauta, bere ondatu prozesu hoi hasten da, ez? Azkenen da, entzima prozesu bat. Nun, beren haragi da pixa bat oso orokorren, haragia bea hasteala bere buru jaten, proteina guztik apurtze ditulako, eta biguinagoa eta zaporetsugoa bihurtzeu, azkenen, haragi hoi. Baina, oantxe ikuste deu, darela leku batzuk, gehiengo, azkenen jatetxek izatea, azkenen kontsumidore bukaer finalekin harreman handiena dakatelako, bere madurazio prozesoi asko luzatzeuela, ez? Normalen, beti izatea, 30 eguna diala limitea, ja, 30 egunekin ja haragia ez du ezer hobetzen, baina dara leku batzu, 60, 80, 120, 1000 piko eguneko... 1000 piko? Bai, batzutan ikusi dago, 1000 piko eguneko. Haragi hori erabat lehorra dagoeneko. Seguraski gezurra da. Seguraski gezurra da. Seguraski gezurra izango da, azkenen 1000 piko egun uzten balin bazu haragia ondutzen bea bere kabuz, ezingo zen unjan. Pentsa, laborategi ontara sartzen ari den nire aitak, gorroto du txuleta ekartzen diotenean, 60 edo 80 eguneko zahartzaro horretan, ja pixkat Roquefort usain hartzen duenean txuleta, hemen izketan ari den honen aita amorratzen hasten da. Ni bere talden nago. Bai, ni ere bastante bere talden nago. Eta zerbait esaten du? Edo isilik geratzen den horietako da? Isilik. Gizon hori isilik urazpian ere ez dago. Nolako zura alako espala esaten dute, bai, nik ere baditut. Eta bada esaldi bat, nire aitarena jatetxeetan nik iniz errepikatzen dudana, eta hori ikusten dut, hemen ere badago, ez? Eta da, hasten denean kamareroa esaten zuk
karta hartu duzu, eta esaten, eskatuko izkizut, zera, txipiroiak, eta, ez, txipiroiak ez dauzkagu. Bueno, eta gero zera eskatu behar genuen, auskalo, ez? Albondiga ez dauzkagu. Eta ja, hirugarrena esaten duzunean, jarri guzu, zera, embutido platerrau, eta hori ere ez daukagu, eta orduan botatzen zuen eraitak. Igual esaten badiguzu, zer daukazun, lehenago bukatuko du, esaldi hori nik ere tarteka erabili izan dut, eta txuleta oso onduarekin ere, askotan hori ere zaila da, ze txuleta onduegia usain txarra duena, garai batean, sukaldera itzultzeko joera izan genezakeen, Lander. Nik egin dute, duela 20 urte, duela 15 urte, eizu barkatu baino, hau, txuleta honek usaina dauka, hau pasata dago. Kontureko euki barra dana bat, txuleta batzutan, usaia eta zaporea oso ezberdina dela, ondatu prozesu bat eukitzen balin bazu, ondo egindako bat, txarra egiten balin bazu. Azken ez zuk, ondatu prozesu hori gaizkiten balin bazu, mikroorganismo batzuk azitzeian kaltegarriak diala, eta horiek dira gehien bat usaina emateuenak. Baina, zuk zure prozesu guztia ondo iten balin bazu, Roquefort usaio ez da txarra. Ustel usaina eta Roquefort usaia ez dira gauza bera. Norabait entzule, ari garamen asko simplifikatzen nik, usain hori pixkat, gaztaren fermentazio edo puntu hori hartzen duela aragiak. Fermentazioa da txartzea, baino prozesua kontrolatzen. Hori da. Prozesu kontrolauta baten, prozesua ez baldin bazu kontrolatzen, ja hor ez da fermentazioa, baizik eta txartzen hasiala elikagaia. Nolabait berriro entzulean pentsatzen, txuleta, zaharraren txuleta ditzen diogun hori, inoiz zaipatu genuen ez, iditxuleta berez ez dugula ia inoiz jan, baina zaharrarenari iditxuleta deitu izan zaio, abere zaharraren txuleta horrek beti izan du gurean, 11 prozesu bat, zaharra deitzen diogunean, animalia bera zaharragoa delako, ez delako txala, baina normalean txuleta horiek ere 11 prozesu batekin jan izan ditugu. Eta grasa hori, normalean izaten da txuriska, puntu horiska batekin. Ja, hasi da pixkat horitzen. Hori da. Baina, 120 egunetako 11 prozesua bizi izan duen txuleta batean, grasa hori erabat horia da. Ja, egur kolore hartzen du. Eta nabari da. Baina aragiaren koloreak mantentzen du oraindik bizipoz hori, gorritasun hori. Hori esan duzu, prozesua ondo da hori. Azken ezuk, 120 egunetan malimak ezu txuleta bat hor, bere azalen mo ezberdinak alteako zizkio, berdea garrikoa, horia garrikoa, txuria garrikoa, arkoiris bat emango. Dena ez, baina bere barnukaldean gorria izan behar. Hori da. Azte malin bazu ikusten barnukaldean berdea da hola, horia hasia dala, batzutan esatea aragia erreiteala, ez? Batzutan uzten balin bazu aragia oksigenon kontaktu beste marroiska hoi nola gatzen, hola baldin badao, da oksigeno aukiula. Aizen kontaktu ondala eta hor usteltzen hasia. Hori da, eta aldiz, pixkat, usainarekin dantza horretan gabiltzan honetan, ez? Aipatzen dugun, pixkat, gaztaruntz, Roquefortaren prozesu horri tankera hartzen badiogu, hori 11 prozesu kontrolatu baten barruan dago, beste kontu da, gustatu edo ez? Baina, bestaldean egon litzateke, edon hori etxean gertatu zaigun txahal xerra bat, frigorifikoan denbora pixkat pasa, eta hori ateratzakoan, honek sudurrean jo egiten du, hori beste kontu da. Eta hori da, garai batean esaten nuenik, gertatu zaidala, sukaldera itzultzea txuleta bat, esan ez aizu barkatu, honek dauka usaina, baina ez... Ustel usaia azkar hartzezu. Hori da. Azkar hartzezu. Zure garuna da hoin da, hoi usaintzezunen, ja, atzeak agotatzea. Ja, programauta gare hoi iteko. Baina besten, zuk usaintzezu da esatezu, bale. Jango nuke. Orduan esatezu, bale. Hoi ondo da hoin da, eta pixa bakizu. Eta hori gertatzen zenean, hemen gure Euskal Herri maite honetan, nahiko ikoa zen, eta gure belaunaldiek nik uste oraindik ezagutu dugula txuletari baratxuria jartzen zitzaiola. Eta baratxuria txuletak berez behar, igual ez du behar, kontua da... Behar ez du behar, baina da pixkat usain puntu horik entzeko jartzen zitzaiola. Eta toki batzutan, pixkat, errezeta bezala geratu zela. Oso oikoa da, puntu hori eukitzea, azkenen
pixkat aldatzen, igual adibidez kalamarra jate dituenen taberna batean, frigiuta beti limoiakin ateatzea. Limoia bai da frigitu puntu ekentzeko, baina historikoki izan da limoia bateko txipiroia zeolako, aste bat zemakit barku da txipiroia zeon, de todo menos txipiron. Eta orduan, kontatzen hori, pixkat, zeukitzeko zapore txarri. Bueno, ari gara, haragiaren 11 prozesuetaz hitz egiten, baina nolabait 11ko bi prozesu ezberdin daudela aipatu behar dugu. Bi prozesua dago, ondu lehorra dala oikoena, dry age. Esateana. Hau, atzerrian batez ere kartetan eta orain gurean ere ingelesak alako presentzia duenean ikus dezakegu. Bai, baina bueno, beti izan da hemen protagonista, beti. Hori da, izena orain ikusten dugu, baina ondu lehor horrek beti izan da protagonista. Eta gestea behan da, ondu ezea. O wet age deitzeana. Ez da laoikona, azkenen hori da bai, kontserbazio metodo bat, nun nahi zu zure haragi pusketa beti oso perfil berdina eukitzea, ez duzu alterazio asko nahi. Eta bestea da, madurazio puntu emate duzunen, nun haragia airean uzten da, lehortzen hasten da, pixua galtzen hastea, ezetasuna galtzen hasten da, eta gero kendu itezu, garbitzezu, eta depende ze pertsona zean, 30, 40, egun ematizkiozu. Gure arategietan ikusten ditugun, zintzilika ikusten ditugun txuleta zinta handi horiek dry age edo prozesu lehorra, ondu lehorra. Ondu lehorra, hori da, hasten dira. Normalen hori, 30, gure kasun, 30 jate du. 28, 30, jagutzako da, gure percepzioa ja ez da aldatzen hortik, ja da tope. Eta 11 hori normalean kamara barruan egiten da, hotz kontrolatuan. Hotz kontrolatuan, 4 graduta normalen izatea, ezetasuna pixa daka eta haizea daka baita eta ventiladorekin. Ander, iniz gerta daiteke igual zuk egiten duzu, edo ez da hau egin beharren edo ez den egin behar. Txuleta bat erosi duzu, eta ikutu behatzarekin eta naharitzen duzu agaso txuleta hori oraindik, pixka gogorra dagoela, eta horrek zure etxeko frigorifikoan egun pare bat gehiago eginda, 11ko... Eukitzea dakazu, baina bueno, ez da de gomendagarria, azken hor zuk itzezuna zuk zuretzen lehortu itezu. Azken zu pentsatu bazu, atzen balin bazu txuletero handia, aizala itzeiten 40 kiloko pieza bat, non lehortzezun kanpoko kapa guztia zuk azkenen txuleta bat edukitzen balin bazu bi behatzekoa jutezea etxen, eta ja lehortzezu, eta lehenengo kapa lehortuta da, eta bigarrena ja bekoa baita. Orduan ja kentzen hasi behazu, eta ez da berena etxen iteko. Imerrena da, harakinarekin ondo adostu zer nahi duzun, eta noiz nahi duzu. Konfiantzazko harakinaren jo, eta badakit hemen txuleta gustora hartzen dudala. Vale, eta ondu ezea, wet age izeneko hau, gurean hau ezagutzen dugu, jaten dugu, egoten da? Jaten da eta egoten da. Baina azkenen da pixka gehiago industrian egiten dan prozesu bat. Supermerkatuta guten zean, eta ikusten baldin bazu, behi solomilloa osoa enbasauta wet age da prozesuan da. Azkenen hori da normalen enbasatu itea bere karakteristikak beti berdinak izateko. Azkenen denboran zehar ondo doteko. Eta wet hori norberak askatzen duen urzuku... Urzuku hortan mantentzen da eta listo. Ados. Baditu hainbat onura 11 prozesu honek, baina ustut hau ere argitu behar dugula, seguraski onuraiek deskubritu ditugula erabileraren beharrez, alegia. Animalia hil eta bapatean ezin delako jan. Horregatik. Azkenen horrekitzezu ondura prozesuntan da bikuntasuna, lehenengo eta behin, ze zuntzak apurtu iteia eta azkenen haragi arrezago murtsikatzen da. Bigarrena zaporea, azkenen humedadea galtzen du, humedadea galtzunen zapore kontzentratu iteia, edo zein elikagaitan. Eta azkenen zukutasuna. Azkenen egosketa garai hortan haste zeanen, zukuk hobeto mantentzen dira haragi barrun. Ez dira hainbeste askatzen, ez? Azkenen haragia ezetasun horrekin, galdun pixu horrekin, ja bere zuku goi sobatze ezkiona galdu ditu, eta azkenen barrun gatzia. Ari gara bi kantu batera entzuten, ez? Uste dute... Tira, baipatzen ari gara onuretako batzuk, oinarri-oinarrian gure kulturan edo gure haragia jateko moduan ere, ohitu garela, ez? Haragiak zapore gehiago, xamurtasun hori, egongo da, beste kulturaren batzutan, haragi hori
28 egunekin oso arrunt eta gustora jaten duguna, ondu egi dagoela pentsatuko duenik. Bai, askotan. Kosta egingo zaiena. Bai, askotan. Azken kultura auki bazu, aragiola, hola jateko, azken juten balin bazea adibidez, oin dela urte bat Japonen honitzela, behai ezinezkoa iruditze zaio olako aragi bat jatea. Baita bere aragi mota baita ezberdina dalako, bere txuleta adibidez ez du jaten, baina jatituen ebaki guzti horiek ezin dituzu hola jarri utzi eta zetasun puntu utzi da onduratzen. Behaiek animaliain, reposo pixka bat utzi, azken rigor mortis hori bukatzeko, eta ja freskon jan. Aldiz, azken urteotan ere nahiko modan badago stick tartar edo aragi gordin marinatu hori. Hor aragi hainondu erabiltzen da edo pixka bat gaztexeagoa behar du ez? Bestela zapore gehiagi da. Gehiagi. Erregabe jateko igual. Zapore potentea da. Heavy bastante. 30 egunetan, nolabait, 11 prozesu horren, mugarria edo. Guretzat normala den hori, 28, 30. Hor arte alako abantaia batzuk. Onura batzuk ditu. 30 arte, baina 30 egun horiek pasatakon, ja onura galtzen hastezea, eta hastezea beste gauza batzuk ukitzen, igual gustatzen zaizkizula, baina generalen ez zaizkigu atseginak iruditzen. Azkenen, ezetasuna, lehenengo eta behin ja, kontrola euki bazula, ez? Azkenen, 30 egun eukitzea aragi pusketa bat hor, ja denbora bat, hilabete bada, baina gehiago eukitzen baldin bazu, azkenen kontrolpean euki bazu, ez? Azkenen, ezetasuna eta temperaturaz baldin bazu ondo mantentzen, mikroorganismo kaltegarrik sortzeituzu aragian, eta lehen esan duna, ez? Usaia, txarra, hasten da iten. Gero baita, 30 egunetan, pentsatu behar du, aragia pixua galtzen hasteala. Azken ezetasuna galtzen ari du, pixu galtzen du, eta horrek azken baita garestitu diteu prozesu bat, ez? Jatetxe batek igual 1200 egun eukitzea hor aragi pusketa bat zintzilika, dirua da. Azken jatetxeako baita dirua da, eta 1000 piko egun asko dira. Jatetxe bantzetat, ez bakarrikan aragintza, baizik eta jatetxe eta dirua. Dirua, karo. Akaso, aragia garesti ateratzen da, baina marketing kanpaina merke. 1000 piko egunetan marketing kanpaina. Segun zemat kilo dauzkazun, igual ere garesti. Oso garesti. Azken egun asko dira, eta azken pixu asko galtzezula. Hor prozesu hortan, hor marketing hoi iteuen jatetxek, beti lupakin ikusi bazparare. La ruta ni zerbitzeko musu bat loaren orde. Eta hau guztia, gerora, parrillatik, gatzaren eztabaidetatik, eta beste prozesu batzutatik igaro behar dugun, aragi bat eta zari garenean. 11 prozesua zari gara, eta hor zaporeetan niabardura txiki-txikiak ere sortzen dira egunen poderioz, gero honek beste... Azken bere prozesuak, parrillatik pasa, baita, aragi guztik ez dia onak 11 prozesu hortatik pasatzeko baita, horrekin baita kontu euki barra da, azkenen oiasko bat adibidez jartzea ez da ideia hobenetariko bat, azkenen guk oso ituta gare txuleta jatea, eta oain hasia baita arraia dry age prozesu hortatik pasatzea, ez? Baina ohikoena da beti txuleteroa jartzea gutzako. Arraia ere ontzen hasi gara. Bai. Ta oin hasia arraia ontzen baita, dena garbitu eta zintzilikatu baita prozesu berdinakin, baina bi asteko prozesu baten eman da. Eta arrai edo zein edo arrai konkretu batzuk? Grasadun arraiakin. Adibidez, bonito bat, berdel bat, olako arraiak, hobeto iratu gela denboa. Azkenen arraitxurik, ez dia oso legatza adibidez, komplikau, hori itea. Beti grasa puntu bat duki. Arrai urdineekin gehiago. Da. Eintzen nio galdetzen, pentsatzen dut, gure kulturan hainbesteko pisua izan duen bakailua gatzatu dugunean ere, nolabait ondu ere egin dela. Ezberdina, azkenen gatzan sartzezu, da beste prozesu bada, baina azkenen ondutze prozesu bat eukitzezu baita arrai hortan. Lander Kornagorekin hemen aragi onduaren inguruan aritu gara, nolabait zientziaren eta tradizioaren arteko topagune zoragarri horretan,
baina, bueno, horroinarri teknikoak badira, bestelako pertzeptziak ere bai, eta kultura oso bat ere badago honen atzean nolabait. Oso sakona da, gai, azken oso sakona da, bai kulturala, bai tradizioa, azkenen da arbasoen teknika zar bat errekuperatzeko prozesu bat, oain azkenen baita azken urteetan marketing pixka sartu zaio baita, pixkat aupatzeko, baina bai azkenen dakazu teknika bat oso emozionala eta kulturai oso ligauta da ona. Inoiz zer galdu genuen. Lander Kornago, plazer bat izan da, beti bezala goze uste gaituzu, markatu behar da egun bat, Lander Kornagok bazkaria prestatu behar du. Bai, izango nuke. Soziadera jungo gara. Nik soziadera jarriko dut, produktuare bai, baina. Bueno, produktua ez dakit, igual produktua berak nahiago du aukeratu. Libre, zuena ezuen bezala. Lander Kornago, plazer bat, mila esker. Eskerrik asko zuei. Orain hemen gaudela bide gurutzean utz ditzagun beldurrak atzean ez gara izan onena behar bada baina gure bizitza izan da mendetako kanta erditu da gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidean, izan garelako, oraindik ere bagara, ta beti izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, itxasoa gara. Entzuleo goizeko 11:27 minutu bai, hementxe gabiltza ordu aldaketa osteko lehen astelenean, zuekin bigarren kafe hartzen, edo hirugarrena, edo batzuk akaso laugarrena ere gustora hartuko genuke, baina kaferik gabe, geratu gara bigarren kafean. Bueno, joan den astean geratu ginen kafe gabe, baina ni hemen naiz egon eta antza inorkeztu faltan bota kafea. Tira, hau ere konponduko dugu momenturen batean. Baina aurrera egin behar dugu eta beste gonbidatu bat izango dugu gurekin hurrengo minutuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, aurrera egingo dugu esan da bezala, eta segituan aurkeztuko dizuegu gure gorko horrengo gonbidatua.
Ataxia telangiektasia, edo Luis Barr sindromea ere esaten zaiona, herentziazko gaixotasun bat da. Herentzia autosomiko errezesiboko patroi bat duena. Agertzen den lehen sintoma normalean ataxia bera izaten da, ibiltzeko modu ezegonkor bat. Kulunkatuz edo balantzaka ibiltzen dira pertsona hauek. Baina, aurrak direnean agertzen denez, lehen aldiz, askotan ibiltzen ikasten ari direnarekin nahasten da. Gaixotasuna garatzen joaten da urteek aurrera egiten duten bitartean eta sintoma ezberdinak agertzen dira. Horien artean garapen mentalaren murrizketa, larru azala kolore gabetzea, kafesne koloreko orbanak agertzen dira azalean, begietako mugimendu espasmodikoak edo anormalak eta konbultsioak eta errepikatzen diren arnas infekzio larriak. Gaixotasun honi oihartzuna eman eta ikerketan laguntzeko mugimendu ezberdinak sortu izan dira, eta horien artean da Aintzina Folk jaialdia. Gasteizen ospatzen den folk jaialdiak helburuen artean badu gaixotasun hau lantzea eta honen inguruan hitz egiteko gurean dugu gaur Patxi Villenruiz. Egun honetan ongi etorri bigarren kapera, Patxi. Egunon, zer moduz? Gu hemen ondo, saioa aurrera doa, zu zer moduz? Ondo ere bai, ja, kafe hartu dut eta elkarrizketa zuekin. Zoragarri. Patxi, aipatu dut gaixotasun baten inguruan gabiltzala hitz egiten, baina, bueno, lehenik eta behin, bai, entzulek jakin dezaten nola azalduko zenuke edo zer da Aintzina Folk jaialdia bera? Bueno, Aintzina Folk jaialdi solidarioa da, eta zuk esan duzunez bi helburu dauka. Alde batetik, musika folk eta herriko musika ekartzea Gasteizera eta Arabara, eta bestetik bultzatzea ataxia telangiekstasiaren ikerketa eta pazienten beharrak pixka bat estaltzea. Orduan, bi helburu horrekin lan egiten dugu ja aurten 13. edizioan. Horixe galdetu nahi nizun, Patxi, 13 urte pasa dira lehenengo edizio horretatik, noiz eta azte kontestutan sortzen da jaialdi hau? Bueno, pues orain dela 13 urte, tapoiak jaso genituen hemen Gasteizen eta Araban, pizka bat dirua ateratzeko eta hori eta ikerketa martxan jartzeko. Eta bueno, bukatu dugu kanpaina hori eta orduan pentsatu genuen zer egin eta bueno, gu musikariak gara, gustatzen pilo bat musika folk eta musika tradizionala eta erabaki genuen hori egitea jaialdia, alde batetik hori musika ekartzeko eta bestetik ikerketa bultzatzeko. Ni badaukate seme bat, Jon, 22 urterekin eta badauka ataxia telangiektasia. Hemen Gasteizen bi pertsona dago ataxia telangiekstasiarekin eta Araban beste pertsona bat herri batean eta bueno, Euskadin ez dakigu beste bat badago ala ez. Estatu osoan gutxi gora bera 40 kasu aurkitu ditugu. Gaixotasuna bera ez da oso ezaguna edo bueno, ez ezaguna dela esan dezakegu. Nola garatzen da bizitza gaixotasuna hau duten pertsonek, nola garatzen dute bizitza? Bueno, azkenean familian batez ere bizitza osoa aldatzen da, herria jasotzean. Gutxi gora bera, haiek 10 urterekin behar dute aulki gurpilduna mugitzeko edo eguneroko gauza guztiak egiteko laguntza behar dute, bazkaltzeko, janzteko, jateko ere bai, orduan, normalean gurasoen bat utzi du lana edo aldatzen lana hori laguntzeko semeari eta bueno, bai, gutxi gora bera punto de vista, no? Aldatu behar duzu eta bizi behar dugu oraina eta bueno, eta iragarpena ja ikusiko dugu gutxi gora bera, no? Nola izango da. Erabateko dependentzia garatzen dute, ez da, Patxi? Bai, adibidez oso
desgaitasun handia eragiten du gaixotasuna, eta ere immunoeskazia, eta minbizia garatzeko arriskua handia daukate pazienteak. Hau guztia kontuan hartuta eta zuri gertu harrapatuta beraz jaialdia antolatzea erabaki zenuten, ezta? Elkarteren batekin elkarlanean egindako jaialdia da? Bai, gu azkenean lan egiten dugu, gure elkartea, AEFAT, antolatzen du jaialdia, baina beste elkarteekin prestatzen dugu eta gustatzen zaigu hori elkarlana egitea, adibidez Idezko Narrue elkarlana, gero Gasteizko musikariekin eta bandeekin ere bai, adibidez guk jaialdian hasten gara orain azaroaren 15ean kalejira batekin, eta kalejiran gutxi gora bera 100 musiko parte hartuko dute, eta guretzat da oso importantea da elkarlana, eta batez ere jasotzea laguntza, beste pertsonen laguntza, beste gasteiztarren laguntza. Jaialdia bera antolatzen hasi zinetenean, folkarekin egitea erabaki zenuten, folka hartzea ardatz, zergatik folka? Oso ez ezagunagoa den musika estiloa delako, zuei gustatzen zitzaizuelako edo badago? Gustatzen zaigu eta jotzen dugu talde batean, orduan horregatik, eta hemen Gasteizen ez egoen ezer folkiarekin eta musika tradizionalekin ez egoen jaialdi bat, horretarako orduan erabaki genuen hori lotzea alde batetik Gasteizen ez egoen, eta bestetik guri asko gustatzen zait, jotzen dugu, eta hori erabaki genuen hori horregatik. Eta Patxi, aurtengo jaialdia, ez banago oker, urriaren 11ean hasi zenuten, eta abendura arte luzatuko da? Bai, hori da, azkenean, hasiera lehenengo urtean bakarrik asteburu batean egin genuen dena. Jo zuen Carlos Núñezek, Juan Mari Beltrán eta guk, eta bakarrik hori izan zen jaialdia, baina gero handitu da pilo bat jaialdia, eta orain gutxi gora bera 20 ekintza prestatzen ditugu. Orduan hori da, urrian egin genuen 11ean aurkezteko kontzertua, eta gero, adibidez asteburu honetan, Maskaraba jaialdiarekin ere egon gara parte hartzen eta kolaboratzen, eta kalejirarekin azaroaren 25ean hasiko gara ekintza guztia, bukatu arte abenduaren 28ean. Hemen sartu naiz gitaraua pixka bat begiratzera eta ikusi ditzakegu kontzertu ezberdinak daudela, esan bezala, Patxik esan duen bezala, azaroaren 15ean kalejirarekin hasiko gara, eta hortik Oskarbi taldea azaroaren 21ean, Xabier Diaz azaroaren 28ean, eta horrela badaude hainbat eta hainbat kontzertu, baina pixka bat berago joan da ere, tailerrak ere badaudela irakurri dezakegu, ezta, Patxi? Bai, tailerrak oraindik ez dugu ipini webgunean, baina berehala ipiniko dute informazio guztia, baina txalaparta tailerrak edukiko dugu, eta irrintzi tailerrak ere bai, Bodram, Ilian Pipe ere bai, eta dantza tailerrak ere bai, bastango dantzari bat etorriko da tailer bat egiteko. Gutxi gora bera horiek izango dira tailerrak. Eta tailer eta baita kontzertu hauetarako suposatzen dut sarrerak lortu beharko direla, ez da, Patxi? Hauek webgunetik erosten dira? Hori da, bai. Webgunean dena ipinita dago, eta abonu bat atera dugu ere, kontzertu guztirako joateko oso merkea. Eta pixka bat bukatze aldera, Patxi, jendeak bertan parte hartu nahi duenak, edo eta kontzertuetara gerturatu nahi duenak, batez ere tailerri begira, bada adintarte konkreturen bat, bada mugarik dagoena bertaratzeko? Pues, aurten, txalaparta tailerrak egin dugu udaletxearekin kolaboratzen, eta batez ere jende gaztearentzat izango da. Baina gero dantza tailerrak eta Bodran, Ilian Pipe, etc., adin guztietarako izango dira tailerrak, arazorik gabe. Bai. Eta irrintziak adibidez oso onak dira,
Gernikako emakume batek emango du tailerra, eta oso onak dira, animatzen dugu jendeari joateko tailerra horietar. Horixe esan behar nizuen, animatzeko jendea zer esango zenieken, bai, kontzertuetara eta tailerretara joateko, baina entzun berri dugun bezala, tailer oso interesgarriak izango dira, eta baita kontzertu interesgarriak ere. Patxi, eskerrik asko guztia kontatzeagatik, uste dute gaixotasun honi ere oi hartzun pixka bat ematea beharrezkoa zela, eta espero dugu jaialdia ondo garatuko dela. Mila eskerrik asko zuei beti, espazioa emateagatik, gure proiektua zabaltzeko. Mila esker. Eskerrik asko eta laiztera arte, Patxi, zaindu. Bai, agur. Entzuleok 11:29 duela gutxi gurean izan genituen zuzenean Harribitxi taldeko kideak alkimia kantu honekin egingo ditugu, urrengo tartetxo egingo dugu eta segituan aurrera zuekin. Besarkatu dezagun bereizten gaituena, kolore desberdinez margotuko dugu dena. Emu gris honetan galdu dugu garena, gure izana, gure izena, gure lekaren ibildua. Ustez batzeko dena desestatzen gaitu eta arrain handiak beti irezten du txikiena. Lokan parteko urrezko pipitaren antzera, zaindu dezagun etxea, denontzat eraiki duguna. Zaindu dezagun etxea, denontzat eraiki duguna. Naiz irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Entzuleok, Imanol González Gurutxaga batuko zaigu gure mainguru ontara. Imanol, egunon? Egunon. Dagoeneko jelaka galduta? Bai, ja bai. Atzo ordu txikitan zinean zinen, bai. Eta ordu txikitan zinetik bota zintuzten. Oida. Zer egin zenuen zinetik botatzeko? Ba, nik ez errez, nire izan junitzen pozpozik, Lazkautik Donostia junitzen, esan omenga, gaur zina junguna ez, duko auketela, igandea. Ze areto zen? Zan, Príncipe. Bai. Eta 6. sala. Bueno, ez. Aki nahi duen. Ez. Oso ondo, gauzak hemen. Argi eta garbi, mai gainean. Eta hortxe, junitzen ere palomitakin, Frankenstein ikustea, hemen hainbestetan aipatu dizueten pelikula. Eta hola xe, 15 minutu pasazien, lehenengo 15 minutuk ikusu genitun, da baten pantalla beltzea juntzan. Ni ilusionatu nintzen, baten Guillermo del Toro oso experimental jarri zala. Eta momentu hortan, uste tegon ginela pare bat minutu pantalla beltzen ziola, pentsatu no, bihar Frankensteinei buruz itzen godet, Guillermo del Toro fuera de campo buruz, hasi dala gauza berriak probatzen, eta baten torri zan tekniko bat, eta esan zigun arazo teknikok izaten nahi ziela, eta saiatuko zila konpontzen, antxe onginen beste 15 bat minutu zai, konpontzen zuten, eta berriro etorri zen esaten, etxaguteko. Etxaguteko, sarra ordainduko zigutela bueltan, eta hola xego nintzen bueltan etxea. Bueno, pentsatzea benetan zuzendariaren autu estetiko bat zela eta ez izorratu egin dela. Gaur kontatu nahi, lehenengo goza pentsatu dut. Lehenengo ez dakiz zenbat segundu edo zenbat denboran, Imanol zen pentsatzen hori, kanpotik kanpo? Nola fuera de campo euskeraz? Kanpotik kanpo? Bai, kanpotikat. Kanpotikat? Ez dakit. Ermutik kanpo, irudiz kanpo edo, bai.
horrekin ari zela jolasten, eta Imanolek pentsatu zuen, asko pegatzen dio hori pentsatu izanak. Bai, ez gaina justu izan zen Frankensteinek golpe bat eman zionen pareta bat egite esan nion, zegoen bakorte hau. Pisimuetun beltzera. Baina ez. Beraz, ikusi zen honen arte, alegia, Frankenstein gomendatuko diguzu do beste zerbait? Ez, gaur beste bat gomendatuko dizuet. Gaur, ikusiet baita Mr. Scorsese izeneko dokumental bat, eta hitz egiten du Scorsese zuzendariari buruz. Aipatzen ditu gara ezberdinak, bertan agertzen dira baita elkarrezketatu ezberdinak, bere haurtzaroko lagunek batez lehenengo bi atalek korpuztu edo behintzet aurkezten dituzte bere umetako lagunak, eta bertan asko ikusten da bere bizitzak eukidun influentzia bere zinean, eta oso interesgarria iruditu zait. Promo bezala erabili dute dokumental hontan, serio dokumental hontan, promo bezala erabili dute Scorsesen pasarte bat, bizitzako pasarte bat, dala Taxi Driver pelikula grabatzen aiziela, ja montatzez bukatzen aiziela, bapaten eman zien 18 urtetik orakontzako kalifikazioa, hau da, 18 urtetik berako gezin zutela pelikula hori ikusi. Eta orduan produktorek esan zien, ze hau guztia etorri zan bukaeran sekuentzian, ez dizu eta asko spoiler asko ingo, baino odol asko dago. Eta orduan produktorek esan zien, edo berriro grabatu hartzula bukaera hori beste bukaera bat emateko, edo bukaera hori kendu inbartzula. Orduan, bada hor teori, mito moduko bat esaten dana, gau hortan Scorsesek etzula loikin, droga eta alkoholetan murgildu zala, eta erabakizula edo pentsatu zula pistola bat hartu eta ekoizleen gana gerturatzea, pistola eskutan dula, zerbait diteko goakin edo asmoakin ez dakigu, eta pelikulan bertan, o dokumentalan bertan barkau, aipatzen dute justu pasarte hau, eta beak bere ikuspuntua ematen du. Azkenen, intzutena izan zen, gorri kolore hori marroiera moitu, eta modu horta ja etzan hain visualki violento ikusten, baino iruditzen zait oso anekdota politxe dela, eta bai. Batzutan zuzendariri, juten zaie buruan. Nahi guandik etza gertau, baino. Han beste ez. Ez que ezin da jun ez dagona. Barkatu. Azken aurreneko zure film laburrean, alegia bideanen, mareatu ninduzun, hemen entzulei kontatu behar diegu, nik Imanolen filmetan ekoizlenak egin ditut, eta nahi zuen animali bat lo zegoena, hilda zegoena irudikatzen zuen, animaleak sufritu gabe noski, hasiera batean, gogoan duzuen lehenengo gidoiaren lehenengo bertsioan, hau zen oreina edo orkatza. Orkatza Euskalduna goitxagatik edo. Euskal Herrian oreina, Naparroko guneren batean badaukagula, baina orokorrean orkatza daukagula. Ondoren ja, balio zion arkume batzukin. Nik lortu nizkion arkume batzuk. Eta... Arkumeak ez, ardiak. Ardiak ez, hauntzak. Oida, hauntz txiki bat. Hauntzak. Hauntzak, bat baino gehiago lortu zenituen. Aukeran zituen, eta bat zegoen hola bixar luzearekin, eta hori albaitari batekin, eta badaude hor protokolo batzuk, egin ziteken nola baite grabatzeko. Hauntza ez zitzaion gustatzen! Ez que txikitxoa zan, joe. Txikitxoa zan, kriston hauntz polita zan. Oso indartsua, visualki. Orduan, baliatu genuen beste aukera bat, ez da git. Azkenean, lortu genuen, baino pixat txiripaz, rodaje egunean bertan, Junere produkzioan zegoen egun hartan, agertu zitzaigun. Txiripa eta agertu zen, hola, bum, bere aurrean. Zakur eder asko bat. Pixkate, 8 tankera zuena, 8 itxura zuena pixka bat. Ez dakit, hartzai Alemania raute zen, pastor aleman, baina pastor aleman laneko haute zen, edo pastor aleman beltza zen, eta horrelako zerbait, eta bazuen hola 8 tankera, eta gero makillajeko lankidek egin zuten hor lan bat, pixkate, onirikoago gertaz edin eta pixkat hor jolasean geratzeko. Hori dena. Bai, egizan film labur hortan gauzak gehiagi zeuden, produkzio baten fallo ingo zutenak, eta nahi kondoatea zen. Eta hau guztia gertatu zen, euri jasa ikaragarri batek iaia dena zapuztu zuen bitartean, baina aurrera ateratzen. Nigandik urtarriaren batetik aurrera primeran plataforman izango duzue ikusgai. Bidean, markatu. Nigandik dagoeneko ikusgai da primeran. Aurreko estean berdin. Berdina. Bai, berdin, baina ez dizue, bidean eta nigandik izenei ez dizue hartzen hola pixkate sentsazio termiko antzekoa. Itz bakarra delako.
Ez, bidean nigandik, hor badode hiru izki gutxien ez kointzitzen dutenak, ez? Sango nuke. Kasurik ez. Bueno, hori, bidean film hau, niretzat Imanolek orain arte egin duen filmik onena, primeranen izango da ikusgai, urte berriarekin, urtarriaren batarekin, eta orduan baliatuko dugu pixkate proma egiteko, Imanol, da kontatuko ditugu, gauzatxo batzuk gehiago. Bueno, Scorseseren inguruko dokumental hau beraz, gomendagarri, esango dugu. Bai. Nun dago ikusgai? Hau da Apple TV produkzio bat, baino Movistar Plus daukezuenok baita ikusi dezakezue, eta esango nuke Prime Video dezutenok suskripzio txiki batekin baita eduki dezakezue. Ados, beraz, hiru plataformetan dago, baina, hola, errex, Apple TV eta Movistar Plus. Vale, ondo. June, zein da zure gaurko gomendioa? Nire gomendioa ez da oso berria, baina denboraldi berria dago, hor dago, orduan da Outlander da nire gaurko gomendioa. Telesail bat da, Netflixen dago. Pixka bat luzea da, baina 8 denboraldi ditu gaur egun, eta denera 101 kapitulo, baina zoragarria da. Batez ere da zoragarria dagolako eginda Eskozian. Orduan ikusten duzu Eskozia guztia. Eskozia mende hasiera esango dugu. Mende erdialdea. Kotxeagatik esango nuke 40ko marka dan, ez? Ez, itxaron. Kontua da. Txatxo izan ez tezu eman, Gwendik. Outlander, bai. Outlander, Netflixen ikusgai dagoen telesaia eta demoraldi berriaren zai dagoena. Berez, bai, hor dago. Ni oraindik esan behar dut. Zergatik berez. Eske berez hor dago, baina oraindik data nik behintzat ez dut topatu. Bueno, denboraldi berria atera behar dute. Hori esan zuten. 2023-2024an atera zuten bat, eta berez denboraldi berriaren zai dago. Kontua da. Bueno, nik nijoa denboraldi, 3. denboraldian. 2026ko hasierarako badirudi, 8. eta azken denboraldia estrenatuko dela. Estartzen. Bueno, ni Netflixen ikusten nahi naiz, esan behar, 3. denboraldian nagola, eta erabaten gantzatuta nagola, baina, claro, luzea da. Orduan, denborarekin hartu telesai hau ikusteko. Baina ikusi, ze bat, Eskozia ikusteko aukera zoragarria da, eta ematen du trama ezberdinak daude. Kontua da, telesail guztia hasten da, 1945 Eta protagonista da Claire Beauchamp, Frantziako erizain bat, konbateko erizaina, eta bere senarrarekin, Frank Randallekin, joaten da, Eskoziara, esango nuke zehazki Invernesera joaten direla, haien bidaiak, eta Frankei historia asko gustatzen zaio, eta orduan berak badakizki Eskoziako historia eta hainbat gerren inguruan informazio asko, eta Claire ondoan dagoenez askotaz enteratzen da. Eta kontua hasten da, gau beltz batean ikusten duela Clairek nola sorginak edo izendatzen dituzten pertsona batzuk, eta gustatzen iman nora begiratzen ari zaidan. Suposatzen dut Julen idazten ari zaiola. Hori, ikusten ditu sorginak eta erritual bat egiten, eta hurrengo egunean joaten da bertara, toki horretara, eta harri bat ikutzen duen momentuan 1753 bidaiatzen du. Bale, ados. Eta 1753an eztabaida baten erdian agertzen da bera, eta gizon eskozes batek salbatzen du esanez beraiekin doala, eta ez eramateko soldatu inglesek. Orduan hor Jakobiten gerren erdian agertzen da, eta ezagutzen du Jamie Fraser. Eta hor hasten da historia guztia. Zein da kontua, Jamie Fraser da, traileran ikusten badezute pertsona bat, altua, dena muskulatua, rizo rubioekin, eta pertsona guapo bat, eta ikusteakoan Clairek ez dakiela nola bueltatuko den bere garaibra, pixka bat maite mintzen hasten da, eta hor historia luzatzen hasten da. Niretzat izan da, Jakobiten eta gerraren inguruan ikasi dut honengatik, ze pasazitzaidan, orain esan nuen bezala Eskozian egon naizenean, joan nintzen gerra horietako bat gertatu zen tokira, eta bertan zeuden hainbat kartel, eta konturatu nintzen, Outlanderren bidez ikasitako gauza asko zeudela bertan, eta nire bikoteri esplikatzen egon nintzaien.
Eta horixe, historia pixka bat ezagutzen du, romantzea dago, badago pertsonai bat nazkagarria dena eta benetan gaizki pasarazten duena. Eta horixe, Outlander denbora askorekin hartzeko serie bat. Bueno, tira, badoa abantaila bat behintzat, beste batzuk ere, bai, zukatzen baino, da, enpatxo bat hartu nahi balin baduzu, badaukazula material pila horrago maratoia egiteko. Asteburu euritsu batean etxean geratu nahi baduzu jan eta sofan bota eta ikusi, baduzula. Bai. Gainean pixka, horre egoten dira, 40 minutuko edo ordu beteko kapitula dira. Hori da, beraz. Gozo. Bueno, batzutan behar dira horrelakoak ere ez? Bai, noski. Eskertzen dira. Agaren ni ez naiz oso garai bateko telesaien, ez telesaia baizik eta historiako gatzen balin bada, zaintzen mendetan, ez naute erakartzen. Ni bakarrik esango dizut, pasadetela Eskoziatik bueltaka harriak ikutzen orduan. Harriak. Bazpare, mila zazpirunen agertzen nintzen. Ondo? Jende asko zegoen nola, Okerrera hori da. I want couple stationery. Ooh. I want you to say, I gotta check with the boss. Of course, I gotta check with the boss. And of course, the answer's gonna be no. Breaking news, you're in a psychotically annoying relationship. Way to make all our single listeners feel bad. Hauxe Goiuriren gomendioa, 4 minutu eta 50 segundu geratzen zaizkigu Goiuri, denbora guztia zuretzat, nik pasatzen da egingo dut. Ados. Baina, jakin 4 minutu terdi dituzula. Bale, saietuko naiz azkarra egiten, ze iritzi guari dauzkat eta tartan kontraesanak. Nobody Wants This telesaia, Netflixeko telesaia, bigarren denboraldiarekin oraintxe iritsi da, duela egun batzuk estrenatu zen. Zer da telesaila? Bueno, hemen daukagu batetik Kristen Bell, sexu podcaster agnostiko bat da, eta bestetik Adam Brody da, harreman batetik atera berri den errabino bat. Maitemindu egiten dira eta pixkanaka joango dira ikusten ea beraien desberdintasunak gainditzeko gai diren ala ez, eta ea harremanak bizirauteko aukera izango duen ala ez. Bigarren denboraldia hasten da lehenengo amaitu eta segituan. Kontua da, nik aipatu dudan hori, maite mintzen direla eta hori lehenengo denboraldiko kontua da, bigarren denboraldi honetan horrekin jarraitzen dute. Telesaiaren erakargarritasuna zalantzarik gabe dago Kristen Bell eta Adam Brodyren arteko kimikan. Hori ez da arraroa, rom-kometan ez, komedia romantikoetan, baina egia dauek oso kimika ona dutela eta horrek laguntzen du telesaiak genero klitxe guztiak gainditzen. Horrez gain daude aktore lagungarriak, batez ere Timothy Simons eta Justin Lupe, beraiei esker dena borobiltzen da. Nik barre asko egin dut eta empatizatu dut bi pertsonai horiekin eta beraien maitasun historiarekin eta beraien artean dauden arazoekin. Baina, badut kezka bat, eta kontua da, esan bezala, bat da emakumea Kristen Bell, Joan da emakume agnostiko bat, eta Adam Brody da, harreman batetik, eta berri den errabino judutar bat. Eta orduan, judutartasuna da beste pertsona bat bere hortan telesaio honetan. Oso garrantzitsua da, protagonistaren judutar izaera. Eta orduan zer gertatzen zait? Naiz eta gozatzen dudan historiarekin eta elementu guztiak dituen nere telesail gustokoa izateko, hau da, umorea, aktore honak, aktoren arteko kimika ona, gidoia asko gustatzen zait, maitasun historio bat, gero etxea, jantziak, arropak dena da politia. Baina, iruditzen zait, ari zaizkidala egiten, judutartasunaren propaganda. Eta eruditzen zait ez dela kasualitatea 2024an estrenatu izana telesaila, 2025an bigarren denboraldi batekin etortzea. Eta uste dut badagoela agenda politiko bat honen atzean, eta sortzen dit deserosotasun puntu bat. Ze judutartasunaren gorazarrea egiten da telesailean, eta egia da hori ikusten ari naizela denbora guztian daukadala buruan Palestina, eta daukadala buruan Israel, eta daukadala buruan judutar askok ez guztiek uste dutela benetan Palestina dela beraientzako la tierra prometida, esaten den bezala, eta horrekin justifikatzen dela gertatzen ari den guztia. Orduan,
telesaia hau gomendatzera nator zentzu batean, iruditzen zaidalako gidoialdetik ondo dagoela eta gustora ikusteko moduko bat dela, baina kontatu nahi nizuen hau, agian niri bezala gertatzen zaizue, beste batzuei Los Domingosekin kristautasunaren zuriketa gertatzen zela iruditzen zitzaien bezala, uste dut hemen badagoela judutartasuna goraipatzeko asmo bat. Gai korapilatxoa da, nik duela gutxi egin nuen itzordua, geratu nintzen, ezagun batekin, lagun, ze duela gutxi ezagutu nuen, eta geratu ginen, eta agurtu aurretik ez dakit nola zai, eta agertu zen gaia, eta kontatu zidan bera judutarra zela, eta, halako zalantzak zituela, bera Palestinan alde zegoela, baina noski hau eta beste, eta ez dakit oso preste gauden horrelako gaiak kudeatzeko egia da agurtu behar genuela, eta gero ez du dala asko hitz egiteko aukerarik izan, baina komplikatua da gaia. Bai, orduan, tira horrela azkar batean 4 minututan saiatu naiz, hau azaltzen naiz eta askoz sakonagoa den eta kapagio dauzkan gai honek. Geruz zaugariko gaia ezpairik gabe, Netflixen ikusgai duzue telesaia, eta behintzat alerta zurik eta hori eginda kasu honetan, aipatu dugun Nobody Wants Us honekin. Nobody wants this. Want this, barkatu. Norbaitek bideoari izena gaizki jarri dio. Ez da nire errua soilik izan. June Romateti barguren, datorren aster arte. Imano González Gurutxaga, ez dakit, aste honetan pasako zara mendik ekaso, zorbe kontatzera. A ber. Eta Goiurez izarandia, bihar goizeko 10:00 hementsi izango gara. Gugabe bizi ezin duen, Julen Goikoetxe Arbego zorekin batera. Bihar arte entzuleo, orain informazioaren txanda hementxe Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.